zituen. Hau Kazou Shiraga da, Japonen jaio zen eta honekin margostu zuen. Hau Frida Kahlo da, Mexikon jaio zen. Bere autorretratuak egiten zituen. Hau Viva la Vida da, 8 egun lehenago egin zuen, hil baino lehenago. Pablo Picasso egin zenuen Gernikako kuadroa eta deitzen da Gernika eta sortu zuen kubismoa eta ez bakarrik egiten zenuen margolanak ere bai, eskulturak, hautsa, burua eta gorputza. Jaioik zamada serigrafia egiten du. Zirkuluak gustatzen zion. Franklin egiten zuen.